Amaikara, ta orain Laudion institutuan, kantuan handiko ontara, gubiak kantatzera, zeren bada aukera, ateratzeko algara, aterako den ez dakit baina, behintzat saiatuko gara. Aterako den ez dakit baina, behintzat saiatuko gara. Sortu daitezken hainbeste leku eta mundu, agian bek bat Laudion sortuta ez dugu izango apuru. Euskara dugu bihotzean ta bertsoa sortu azburu, bazkaloste polit bat pasatu ahalko dugu seguru. Maialen ta metxez gara baina zeo zer egingo dugu. Larai, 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 zeo zer egingo dugu. Sentitu nuen minan, zeo zer pentsa beharko dugu, holan pasatuz zaminan, ez dadin egon beti egoten, den hor betiko ipuinan, ez da bai dau, ez zen egongo, guk hori izango badina. Eztabaida bat izela, bertsozaleak gara gubiak, eta nola ez bestela, baina Ainhoa